Txindorra ikastolan aurten ere kiba programa eskola edo jazarpenaren eta bulinaren kontrako programan martxan jarriko du. Ura Txindorra ikastola kiba ikastola bat izaten jarraituko du. Ikastola honetan ez dugula onartuko jazarpen edo bulinik. Gure ardura, denon ardura izango da hau ziurtatzea. Denok onartuak izatea, giro atsegin bat izatea, eta inori jazarria ez izatea. Aurrera Ura Txindorra, kiba ikastola! Yeah.